Gaurko bideoan, historiako euskal rock talderik onenaren eskutik, 7 hitz ikasiko ditugu euskaraz. Eta zein den talde hori? Zein izango da ba? Itoiz, bai, Itoiz, letra larriz. Beno, entzun dezagun Ezekielen profezia izeneko abestiaren zati bat. Eta segundu gutxi barru bueltan gara. 7 hitz horiek banan-banan aztertzeko. Bai sinonimoen bidez, zein Wikipediaren azalpenen bidez. Bagoaz. Ikusi zituen gurpil zutzuak, arranotu zaizkio amoratu, eta bazter batean aurkitzen da. 7, eremu. Eremua basamortua edo desertua da. Eremua izan daiteke alorra, arloa, lursaila edo lur zatia edo lurralde bat edo lur eremu bat. 6, miatu. Miatu da aztertu, arakatu, galdetu, barrenatu edo ikustatu. 5, euri. Zer da euria? Ba, hodeietatik tantaka erortzen den ura. 4, zital. Zital da doilor, zikoitz, petral, oker, gaizto, bilau, giza txar. Bere antonimoak? Zintzo, prestu edo on. Zital. 3, gurpil. Nondik dator etimologikoki? Bada, gurdi biletik. Eta zer da gurdia? Gurdia edo orga abeltrakziozko ibilgailua da. Eta zer da bil? Ba, bil biribiletik dator. Eta zer da biribil? Biribil da zirkulua. Beraz, gurpil edo txirringa ardatz baten inguruan bira egiten duen pieza mekaniko biribila da. Gurpil. 2. Agure. Gizonen kasuan agure da adintsua, urtetsua, adineko edo zaharra. Bere antonimoa? Gazte. Emakumeen kasuan, atxo erabiliko dugu. Eta 1, amoratu. Amoratu da maitemindu, baretu, estitu. Horiek izan dira gaurkoan ikasi ditugun 7 hitzak euskaraz. Bestelako euskal talderen batekin euskara gehiago ikasi nahi baduzu, idatzi mezua hortxe azpian. Beste barik, ondo izan eta agur.